Egun on berriro. Oraingoan, funtzio baten derivatua puntu batetan definituko dugu. F funtzioaren x berdin a puntuko derivatua, f' izendatuko duguna, kontutan izan hemen ez dela argia dira ikusten, baina f' a izendatuko duguna, horrelakorik izatekotan, zegerta etxike ez izatea, ez existitzea, honako limite honen balioa da. F' a berdin, limitea h0-ra jotzen duenean, f a gilatxe, ken f a zati h funtziarena. Ikuste baldin badezue eta fijatze baldin badea, derivada puntu batetan izango litzateke aldiuneko aldakuntza tasa puntu hortan. Espresioa berdin-berdina da. Oazen ipatzea honek dakarren ondorio batzuk. F funtzioa a puntuan derivagarria dela esango dugu, eta horrela dirazten da, derivagarria, oda derivatu daitekela, baldin eta f' zenbaki errea da. Komeni da ere jakitea, oharra moduan, f' a adierazpena beste modu batzutan ere egin daitekela. Batzutan ikusiko duzu, liburu batzutan edo df a adierazten dela, ala df zati dx, x-ekiko derivada funtzioarena, ala askotan i' a ere. Modu guzti hauetan adierazi daiteke derivatua. Guk gehien erabiko ditugunak izango dira f' eta i' a bezala. Bueno, definizioa hau izanik, honako ariketa egin dezakezue, proba ezazue. Gelditu bideoa eta saiatu ariketa hau egiten. Fx berdin x funtzioaren derivatua kalkula ezazu, x berdin b puntuan. Ariketa burutu baldin badezu, hona hemen konprobazioa. Bueno, teoriak dioena da, f' a derivada puntu batetan honela bilatu daitekeela. Orantxe ikusi dugu. Limitea h0-ra jotzen duenean, f a gehi h, f a zati h. Bueno, gure kasuan, ematen diguten funtzioa, fx da x. A puntua, edo bilatzea eskatzen diguten puntua da bi. Beraz, f a gehi h funtzioari kontutan izan da, izango dugu bi gehi h. Eta fb, edo f a, nolabait esateko, da fb. Kalkulatu beharko dugu, beraz, horren emaitza izango da bi. Datu hauek izanik, gure definizioan sartu egingo ditugu. Beraz, guk jarraitzen dugu, limite h0-ra jotzen duenean, f a gehi h, hemen daukagu, horren emaitza da bi gehi h kasu honetan. Bi gehi h. Ken, f a, dara f bi, kasu honetan emaitza, bi, zati h. Bueno, kortxetea kentzen badin baditugu eta dana jarraian hartzen badin badugu, gertzen zait bi gehi h, ken bi zati h. Bueno, emaitza edo adierazpen horiek laburtzen baditugu, bi gehi h, ken bi, zan horitzateke h, eta beran ere daukagu h. Beraz, h zati h, simplifikatu dezakegu, eta emaitza izango genuke bat. Eta bat funtzioa, limite hori h0-ra jotzen duenean, h hemen ez daigu agertzen, beraz zuzenean horren emaitza izango dugu bat zenbakia. Horrek esan nahi duena da, f' x berdin bi denean, edo puntu hortan, bi puntuan, izango dela bat. Ondo ginen da zuen, zorionak bat.